aldizkarian berri bat ikusi dugu eta zuei eta laburtuz gero zuei kontatzea erabaki dugu. Gabon zahar egunean edo urteberri egunean egiten dena. Garbitzaria, janaria edo edaria erosten du. Jendea lana gandu du eta gogorik ospatzeko ere bai. Festa bat egiteko eta merkea ateratzeko festa bakoitzak familiakide baten etxean egingo da eta familiakide bakoitzak janari mota bat eramango du. Haurrak izanez gero erabat aldatu du. Saria ere egin alda inor dirurik gastatu gabe. Festa motak hitz egiten badugu, truke festa oso ona da merkea ateratzeko. Hau da, zu erabiltzen ez dituzun gauzak zure familiakideekin aldatzea. Eta hau izan da gure laburpena.